Handiegia zen zerbaiten parte izan nintzen. Banekien zer eraikitzen ari ziren. Banekien zer gerta zitekeen. Eta hala ere, beste aldera begiratu nuen. Ez diot inoiz inori minik eman, baina beste aldera begiratu nuen. Errazagoa zelako, agindu zidatelako, uste nuen horrela salbu egongo nintzela. Haiek dena maneiatzen dutenak goitik erabakitzen dute. Inoiz ez dituzte eskuak zikinduko. Eta hala ere, hondamendi guztionen arduradunak dira. Eta nik lagundu eginien. Nik lagundu eginien. Isilik egotea da nire delitua. Obeditzea. Badakit ez dagoela barkamenik.